Etorriko dira, gara gerdotegiak, munduko guapegi guztiak gelditu egingo gara, ipurdian bizi, erretzeari uzten dirunean. Tabako izaneko zigarroetako espezia, hitz egiteko gera izango duzu, jainkoa nola den benetan. Noiz utziko diozu hiltzeari, animaliak idatuko dituzu, bera jainko gisa, guztiarekiko maitasunez. Inguratzen duzun guztia, zuk sortuko bazenu bezala da. Munduak azgora jarriko da, eta jainkoan gana joan gozara. Zure gurasoen etxea, eta sendabidea, aurkitu duzula esango diezu, arazo guztietatik, ez zara egun, urtez biziko, betirako baizik, eta zure paradisu alurean egongo da, ez lurean. Eta ikusiko duzu da zeruan zaudela, eta zileta gero mirarietan, azken finean, deabrua engainatzeko aliteke, liburuak idazten dituzten pertsona horiek guztiak. Baina bere, izango dute balaua, eta gelak janditzala, gelditzen ez badira, hileta jaten dute animalia edo zein. Azken finean, ez dira minimaliak jainkoak baizik, horrek eraman ninduen nire bidean. Zein? Horreinik idiok ezen pasa. Azken finean, bizi izan nintzen, krokodilo bat bezala, eta hiean nintzen. Zer da berari, maitasunez burrunba bere azabal eta gaizkoa, berarekin nabigatu ginenean, guri lunaren azpian. Zuai guzti existan lateko zein